Ekin zerikusia duen esperimentu bat egingo dugu. Materiala: edalontzi garden bat, paper txiki bat gezi batekin marraztuta. Hipotesia: marraztu dugun gezia edalontzaren atzealdean jarriz gero, suposatzen da geziaren norabide aldaketa ikusi beharko genukela. Edalontzi gardena urez beteko dugu. Geroago, paper txiki batean gezi bat marraztuko dugu, adibidez eskuinera. Ostean, paper txiki horrek edalontziaren atzeko aldean jarriz gero norabidea beste aldera ikusiko da. Zergatik gertatzen da? Argia ingurune batetik bestera pasatzerakoan, argi izpien norabidea eta norabidea aldatzen da. Eta horren ondorioz argia beste aldera ikusten da. Hau errefrakzioari esker gertatzen da.